maiatzen 29 heltzeko, eta egunean egun kilometro inguru. Bueno, hori da kontu. Geroan, hangoitik itxasua ikusten da, batek igual zein du dagoen edo, berez euskera zidatzitako liburuek holandesera itzuli da, eta orduen asmoa da hori, ara heltzea, maiatzen 31an, eta bueno, gure banauzue segidu, Twitterren banau, @julengaviria, eta Facebooken bai, julen.gaviria, eta bi bideo horretan ibintzat topeko nauzu. Así que bueno, herrik asko barriro bezatzen batzuetareko zari esan. Eta aurre gau, bueno, guaz, eta barriro bez herrik asko. Txalo.